Neskatinean nintzala eta kolegioa faten ginean, urtero egin zen antzerkin bat eta betik parte hartzen eben. Gero eskolatik urten da, 15-16 urtekin, hasi ginen parte hartzen Eliza mailan akzionka eta orduan organizatzen neguan urtero antzerkin bat. Juntau ginen mutilak eta neskak, Akzion Katolikakoak ez da, baina ordu arte egiten geben aparte. Mutilan aldetik eta neskan aldetik. Ingeben 2 urteetan autosakramentales de Calderón de la Barca, serio, Eta orduan izaten zen, oinatiko korpusa betik izan dira oso garrantzitsuak. Orduan organizaiten geben horrek eta korpus bizperan egiten geben Unibertsitateko patisuan, con todas las autoridades, dana, eta egiten geben, eta oso ondo. Baina alargun gelditu nintzanean jubilauetatik, izan uztaina talde batzuk organizaiteko, kantu taldiak eta hola, eta fan nintzan, eta ordutik hor nau. Egiten du urtero lehenengo jubilauetako. Gero egiten du beste talde bat gura dauen danendako. Eta izan du 3. taldia ONG batendako. Eta gero egiten du urtero residentziara, la residencia de ancianos, faten ginean 2 konbentutara de klausura, eta zuk ez dakitzuzelako pozik monkak. Betik gustau izan zat musikia asko. Ez dakit zerrek hasi neben lehen hau, oletak ero solfeua. Arro nau, eukidoten familiziekin, eukidoten gurasuak, anai arrebak, que han sido un cielo de hermanos, eta asko balixo izan dauenak.